Aldezarra bizi berritzeko plan gintzan aurre ikusitako modura, beste ekimen bat jarri du bermeo koudalak martxan, orube utzei erabilera emateko. Horengoan, nardistar jon kaleko orube utza berreskuratzeko lanak aziditu, bermeo koudalak toki hori txukundu eta edertze aldera, bertan adin guztietako pertsonek eta umeek bereziki, aizialdiko jolasgunea gunea atzegina lortzea da helburua. Lanak, apirilaren bederatzean hasi ziren eta hilabeteko irautea aurre ikusten da orube hori pribatua da, baina bermeoko udalak akordioa sinatu du jabeekin, erabiltzen ez duten bitartean erabilera lagatzeko gunea txukundu eta edertu alizateko. Horretarako gunea garbitu eta sorua berdinduko da eta igeltxerotza egingo dira egitura berrira egokitzeko. Sorua graba naturalarekin nibelatuko da, zuaitzak palmondoak eta landareak jarriko dira, aldesarrean gune berdeagoak sortzeko asmoz. Gainera, egurrezko eserlekuak eta graderioa jarriko dira, adin guztitako pertsonak bertan lasai egon alizateko. Umeek, portuaren itxure izango duen jolasteko gune ederra izango dute bertan, Gipiroitarako arrantzaintzi bat izango dute txirrista eta sareak baita ere. Bertan jolasteko euren imaginazioari ateak irekiz eta arrantzan hortasuna duen umentzako jolasgune berria izanik. Gune hau berreskuratzeko Bermeoko udalak Eusko Jaurlaritzaren Hirigune eta Itxaspen programetako eta Kultura Saileko dirulaguntzak jaso ditu.